Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan Iruñea etorri ga Borla taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer duen kontatzeko popero hauek. Goazen! Gaurko soinu eta doinu saioan Iruñera hurbilduga Borla taldeko kidekin elkartzeko. 2022 ingurun hasi zen elkartzen hirukotea, eta pop-punk musika da beraien estiloa. Noiz eta nola sortu zen Borla taldea? Borla duela, iaz hasi zen, gutxi gora bera udaberrian, duela urte bete. Eta gu lagunak egin ginen baitere iaz, iaz duela 2 urteko iraian edo ezagutu ginen Irurokongi masterrean, irakaskuntza masterrean, ez toka inolazko romantizismorik edo, ikasten unibertsitatean. Timeo eta biok bai ezagutzen ginela aurretik berak irratsaioa daukalako Losing Control eta Bilbon egiten zuen duela 2 urte. Eta orduan gu tatxesekin joan ginenera eta hor ezagutu ginen baina berez lagunak egin ginen Irurok masterrean. Eta hola, hitz egiten musikaren inguruan eta azkenan esan genuen guazen ensaiatzera, hasieran pretensiorik gabe, ez ezer. Baina, aurrera egin ahala, egin genituen abestiak, hasieratik hasi ginen abestiak egiten. Eta hola, azkenan orain arte, bai. Eta zatea Irurak, ez da? Zenbat aldekide? Iru bai. Eta zen esango zinukea dela, galetuko zuen lehenbizi nondik datorren izena? Zoden izen ez berdina. Niri gustatzen zaidan Zabalgunan dagoen taberna baten izena, La Servicial Vinikola, gustatzen zaidan. Eta gero, Cuerpo Docente baita ere zen beste bat.
ematen zitolako, pues jo que se, Grazieta beste izena, Cuerpo Decente, bueno, lako gilipollezea, eta hola, baina azkenean Borla, iruditzen zitzaigolako, pues lo más esto. Galdu genuen grazia pixka bat, baina bueno, izena ez da intxarragian. Glamurre irabazi zinuen igual, Bai, hoi da. Bai, niri baita ere gustatzen zaidan, beste izen bat, Lausana edo, hasi nintzen behiratzen mapan, hiri ezberdinetako izen guapoak, egon nintzen behiratzen nahi, Lausana, no seke, baina igual zen pixkat pretensio gehiagorekin zeukan taldea, osea, izena edo, jo que se, eta azkenan Borla, y fuera, jazta. Hola, geratu zen. Eta taldeen filosofia zein dela esango zenuke, baduko filosofi konkretu bat, ez dakiten saiatzeko... A ber, filosofia edo, gustatzen zaigu gaztetxetan olako espazio autogestionatuten jotzea, gero baita ere tabernetan eta ez daukago ez da ere olako beto modukorik edo, osea, nonbaitetatik deitzen bagituzte eta ikusten badugu ongi datorkigula hor jotzea, bueno, bai, evidentemente muga batzuekin, ez gara joango ez dakin nora ikusten badugu bertan jarrera batzuk ez direla, bueno, ematen direla edo lako zerbait, baina normalan bai, ez daukagu ez da ere oraintxe bertan olako eskaintza glamurosorik orduan, bueno, pues tiratzen dugula, eta gero, ensaiatzerako orduan dinamika normalean, kontatzen dizut horren ninguno pizka bat. Normalan Anderrek ekartzen du zerbait, edo hemen bertan sortzen dugu zerbait, eta gero egiten dugu ensaio gelan edo bestela, normalan Anderrek ekartzen du gauzaren bat hasteko, egiten dugu denon artean igual ensaio gelan olako zerbait, eta azkenan melodia eta letra, eta listo, letra normalean nik, eta melodia pues, denon artean ere pixka bat, hola, eta listo. Gainera, nik uste dut, behin edo bitan edo zenbatetan jo dugu... Bueno, behin izan zen eta Antzuolan, eta gainera grabatu zuten Maitik kontzertu osoa, eta, bueno, aparte, jo genoela ez dakiz ordutan ja, pues, super gaizki, eta abestio jotzerako orduan, bai, osea, pues ni letretan, eta bi aldiz egiten errepikatzen estrofa eta orduan esan genuen, pues jazta, tio, hauzten dugula, eta gero, badugu buruan, bai, egitea bertsio bat, ze talde zen? Betimugan, hori da, Betimuganen abesti bat, baina, bueno, hori dago oraindik, pues, teorian, así que, a ver. Eta esan duzu, hasi zinetela duela urte bat, ezta? Eta horrezkioztik zenbat kontzertu jo dikuzue gutxora bera, nondik ibi izate kontzertua jotzen? Uste dut 6 edo 7, bai. Al final Iruñan bi kontzertu egin genuen, Txintxarrin, eta gero pues, Zarautzen Donostin, Gasteizen, Antzuolan, eta gero pues, hori, eta eginen ditugu pues, Bilbon, eta ya hemos hecho casi todas las capitales de Hegoalde. Eta hori, baita ere bagoaz, udan jiran, jira epiko batean iparraldera Bretañaraino, bai. Timeo frantsesa denez eta, bueno, horko espazioetan baita ere mugitu izan denez, lortu ditu data batzuk, eta nik uste dut osotara 10 bat izango diela, gutxi gora bera, eta pues, 12 egunetan edo joango gara Bretañaraino, Bresteraino, horko eskinatxoraino, eta buelta. Parisetik eta no seke... Ostia, bai ona, ez? Gaina hemen Iruñetik abitu furgoan, seguraski? Hoi da, furgoan, oraindi badaude gauza batzuk lotzeko, baina bai, berez bai. Hori da, egiten dugu bai, hemen deialdi bat, norbaitek nahi badu gure road manager edo nola esaten da? Road, bai, hori da, hori izan, bueno, gidatu gurekin, pues hortxe dago. Eta repertoriotiken direktorako gelitzen daizue kantamat kanpoan edo ensaiatzen duzuen guztia jotzen duzue? Dena. Eta normalan, ekartzen ditugun ideia gehienak erabiltzen ditugu. Osea, batzu bai geratzen direla hor, baina normalean bai bueltak ematen dizkiogula ekartzen ditugun gauza horiei, eta bai, osea, beti geratzen dira gauza batzuk hor, baina azkean garen ez, ensaio lokalean abestiak egiten dituen talde bat, pues normalen, pues hemen ateratzen dena normalen, bai. Osongi, eta zein esango zinuke dela, bueno, hau da, galdera beti dudosoa eta erantzuteko zaila izaten dena, baina estilo aldetik, ze esango zinuke
zatela. Musika estiloa da bat, eta jarrera segun zein den aldatzen da, eta dena bihurtzen da post-punk, edo... Bai, osea, pop musika egiteak ez du esan nahi gero, osea, poparen atzen ez daude jarrera edo determinatu batzuk, edo ez dute zertan, bai egokitu zaiola estilo edo bizimodu edo jarrera bat, baina, bueno, pop jo dezakezu eta gero ez da egit. Kontzertu batean kaka egin zure gainean, jo kese. Ez du zertan ala izan behar, baina, bai. Gigi Alin. Hori da. Eta zein esango zinuke dela zuen, osea, borlaren ezaugarri edo bereizgarri bat? Bai, azkenan, bueno, Timidok bateria jotzen du, nik bajoa eta Anderrek gitarra, eta claro, ni gitarra igual joko banu, ni repertorioa edo jotzeko modua da dena, eta igual, jo que se, izango zuen parecido gehiago edo tatxersi edo, baina bere jotzen duenez eta bera jotzen duenez oso modu ezberdinean, bueno, edo, bai, se podría decir, akorde emoak eta olakoak sartzen ditu eta ematen dio zerbait ezberdina eta guapoa. Orduan nor baina beritzen dela gehiago nondik datorren bakoitza. Azkenan igual berak bajoa joko balu, jo que se, pues igual ez zen hainbeste nabarituko nondik datorren edo, baino gitarrarekin, jode, pues bai, eta ematen dio, pues bereizgarritasun hori. Eta ni uste du nabaritzen dela nondik datorren bakoitza pixka bat edo kontzerturen batean, bai esan digutela emo puntu hori daukagula, eta jo que se, nik emoa apenas ez dut entzun, jo que se. Eta Ander superpozik. Bai. Eta influentziak zein esango zinukea diela pixkoa, igual norberarenak ez talde bezala, edo bueno, ez da duzuen talde konkreturen bat denek entzuten duzuena nahiz da bakoitza etorri bere... Bai, taldearekin hasi ginenean, bai egon ginela, karo, ordurako ja, egon ginen musikari buruz hitz egiten, eta bai ezagutu genituela talde asko. Hola, etortzen zaidana, eta argiena igual, la culpa da, hasi ginelean, pues, bai izan zelako guretzat, pues, Aman Komunean genukan talde bat, eta nik uste dut ensaio lokalean bertan ezagutu genuela, Anderrek ekarri zuelako. Eta baitere, ez, la culpa ezagutzen genuela, baina nola oda baitere. Hasieran izan zen como bastante influencia. Gero, bueno, Ataque de Kaspazken bolada, nola, 80garren hamarkada, bueno, 80 hamar ez dakit noizkoak diren, baina, bueno, estatuko post-punk dantzagarri moduko bat. Eta, bueno, azkenean uste dut gure musika bai popa dela, dantzagarria dela, post-punk ukituak bai dauzkala, melodikoa dela, orduan, pues, gutxi gora bera, holako influentzia dauzkagu guregan. Osongi, eta zailtasunik topatu duzuenik taldearekin hasi zinetenetik? Taldearekin hasi ginenan, bai, Anderrek esan du lehen, pues, ginela pixkat parasitarios, ensaio lokal ez duerinenak, orduan bai hasi ginela igual, lehenengo ensaioa gurean, bigarrena izan zen on-off, ez dakit norena, zure nahiarena edo zurea ere, Eta gero ez dakit non, osea, ensaiotu igual lau lokal ez duerinetan, eta, bueno, azkenean bai, pasaden udan bai esan genuela, venga, ya está, osea, guazen hau hartzera, aukera ona zen. Niri iruditzen zait Iruñerrian dagoen salariko berena, edo berenetarikoa, sin duda. Eta super gustora gaude hemen. Ba, osongi, eta hemendik aurrera ze erronka dauzketzu edo ze... Bai, niri baitere iruditzen zait, bi hauek esan dutena. Alde batetik diska ateratzea ja, falta zaiola porta eta guzti, diska duela 2 hilabete edo grabatu genuen Aritz Bezunartearen estudio txikian, esan behar da, Luz Estudio, dela, pues, sekulako tokia, sekulako tipoa, así que hemen egiten diogu pixka bat hola publizitate xumea. Eta gero baitere, toki ezberdinak ezagutzea. Osea, Euskal Herrian baitere, badaude txoko asko ezagutzen ez ditugunak eta hauek ezagutzea, jende berria ezagutzea, eta gero nazioartera ateratzea, osea, Bretañara ateratzea, niretza da, vamos, una aventura increíble, increíble. Eta beste modu baten enuke ezagutuko, agian nintzateke Brestera joango, bestela, edo ez dakit Brest badaude, bueno, eta badaude beste toki asko txikiagoa joko ditugunak bertan, eta, vamos, ni de koña joango nintzateke bestela ez balitz jotzera. Orduan, pues, holako gauza dira la hostia. Eta baduzu anekdotarik, manikizuen 6-7 kontzertu hauetan, edo ensaio lokaleko anekdotarik edo? Ez dakit, bai. Ni edukat memoria oso txarra, ez dakit, pues, ez daukagu esako nuke... Horatu nahi, oraintxe bertan,
gau horretan atera nintzela estenatokira karaokea. No, ez zegoen karaokerik, baina atera nintzen abestera mikrofonarekin Miley Cyrusen abesti bat, Flowers, bai, gogoratzen naiz. De verdad, es que íbamos hechos una mierda, egun horretan. Éramos trapos, ya, bai. Más formal, pero... Bai, jo que sé, tablakoak. Ba oso songi, eta zerbait hola bukatzeko esan nahi duzuena ikusleei, ez dakit. Bueno, gure kontzertuak guapo daudela, hurbiltzea hurrengo hilabetetan dauzkagun kontzertu hauetara, kontzertu motza, eta, bueno, ez dakit. Ikusi eta azkeneko galdera bat, zer eskeniko du hurrengo disko honek, aterako den disko honek? Ez dakit, estilo atletik, letra atletik, badagoen zerbait hola... Estilo atletik lehen aipatu dizuana, entzuten baduzue La Culpa, Ataque de Caspa, eta, bueno, más o menos, bi talde horiek, gutxi gora bera, bueno, eta beste asko ere, baina, bueno, eske dauzkagu influentzia nahiko, baina, bueno, azken, rollo hortakoa, gero baitere, pues, jungle pop estilo pixka bat baitere eskaintzen du, letrak normalean ez dira oso, sakontasuna baina sakontasuna kostumbrismo puntutik edo ikuspuntu hortatik, letrak dira, pues, egunerokotasuna eta topiko bat bihurtu dena, ja. Egunerokotasunari buruz, idazten du, no seke, da topiko puta bat, ja. Baina, bueno, jo que sé, pues, hola, letrak ez dira sakonak ez ere, melodiak, eta hola. Oso divertigarria diska egia esan, hori bai iruditzen zaidala, ona aparte nire ustez, divertigarria estilo ezberdin dauzkalako, baina era berean nabaritzen da talde bera dela, eta zazpi abesti oso azkar pasatzen direnak, bai. Eta hori da. Ba oso ongi, eskerrik asko. Zuri. Errakipo. Txagarbitu gabe, kaferik ez dago.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.